Enpresa aitak sortu zuen, orain dela ia 25 urte erremintak egiten ditugu, enpresa industrialentako erremintak. Hasieratik berak egin nahi izan zuena zen, zerbait desberdina eskaintzea, balio erantzi handiagokoa, eta horretan egin ditugu azkenengo 25 urteak. Nahiz eta agian badirudien Gasteizen zailagoa dela euskara lantzea, gure enpresan naturaltasun osoz mintzatzen gara euskeraz. Euskara ez dela bakarrik importantea bezeroei zerbitzua emateko, baizik eta enpresa bera erakargarriagoa egiteko langileentzat. Euskal Herrian ditugun salmentak 1% baino ez dira, beraz bezeroekiko eskaintzen dugun aukera horrek inpaktu txikia du, baina esango nuke inpaktu handia duela barrura begira.